C'est merveilleux de te voir, ça fait combien d'années? À l'époque, je vous aimais tous les deux. Eta zuen galderak antzeko. Arnaud de Plechantek zuzendu du filma. Pimen Belkowski, bidularia, Nadia Toskiewicz, antzezlea François Civil eta Hippolyte Girardot, hori ere antzezlea. Eta pozik hartuko dituzte zuen galderak. Sí, aquí. I'm sorry to ask in English, but it's better than mauvais français. Barkatuko diazue, baina ingelesez galdetuko dut frantsesa baino hobea baita. Zure filma, esan genezake galtzearen eta melankoliaren inguruko hausnarketa bat dela, baina baita ere musikari egindako ekarpena, zeren ikur da edo musika film honetan. Zorionak filmagatik historia derra da. Kevin Belkowskiren ideia dauka oinarrian film honek, piano jotzaileari buruzko istorio bat da, bere mentorearekin azken kontzertu bat emateko. Bueno, zeren ikur edo zer esan nahi du musikak niretzat. Bueno, Clauden melodrama batekin txertatu dut, nahastu dut behar bada aurreko pertsonaiarekin. Melodrama moduan eginda dago film hau, genekin Matiak benetako mina sentitu behar zuela, azkenean pertsonaia guztiak bakarrik daude, erabat bakarrik, eta orduan musikak balio beharko luke min hori baretzeko nolabait, eta bizitzeko arrazoi bat emateko. Eta orduan antzezlei banekien hori eskatu behar niela, eta pertsonaien mina baretzeko balio behar zuen musikak. Hola, buenos días. Yo quería preguntar a los actores... Egunon, antzezlei galdetu nahi nieke nolakoa izan zen beraien lana, zuen pertsonaien arteko estena horiek egiterakoan, eta zuzendari baita ere nolakoa izan zen zuzendari lana egitea horrelako estena horietan, ez? Gehien gustatu zaidan esenetako bat izan da emakumea telefonoz ari denean, esan ezin duela horrela jarraitu, eta gizona beste aldean dago, ez, benetan lur jota, baina jakin nahi nuken nola eraman zen dituen estena horiek. Up to you. Fonce. Vas-y. Do I respond in English? No. Yeah. I think that every actor had a special relationship with Arnaud. Uste dute antzezle bakoitzak Arnorekin harreman berezi bat zeukala, bakoitzak gure bidea hartu genuela, gure ibilbide propioa, bidaia propioa egin genuen, ez genuen hitz egin bestea sentitzen zuen horretaz. Nik estena hori egin nuenean, enekien zagertatzen ari zen telefonoren beste aldean, eta horrela ez usteko bat hartuko nuen nolabait esateko, nahiz eta lehendik jakin. Gogoko dut horrela lan egitea, alegia ez jakitea zehatz mehatz gertatzen ari den hori guztia, baina bai jakitea ze sentitzen ari zaren zu zeu eta ez usteko hartzea besteen sentimenduen aurrean edo sentimenen aurrean. Zerbait erantzin nahi duzue? Bai, Nadiak esan duena da, bueno, iba duela dela trikimailu txoro bat, alegia.
Guk asko eta askotan irakurri genuen gidoia eta estena ezberdinak beraietako bakoitzarekin, baina ez elkarrekin. Eta beraz ez genekien bakoitzak sekretuaren parte bat gordetzen zuela. Hipolitek adibidez, ideia jakin bat zuen, ikuspegi jakin bat zeukan filmaren inguruan, baina nadiak esan duen bezala, oso gustuko izan dute ez usteko horiek hartzen ikuste, opari bat izan baitzen. Bai, nik uste dute horrek laguntzen diola istorioari, ze nire pertsonaiak 8 urte daramatza kanpoan, eta jakina Claude bere buruan bizi izan da 8 urte horietan, baina une horretan irudi bat, fantasia bat besterik ez da. Eta beraz filmaketa baino lehen ez elkartzeak ekarri zuen hori gure baitan haztea, eta gero horri aurre egitea filmaketan zehar oso aberasgarria izan zen. Bonjour, j'ai une question pour François Civil. Je voulais savoir si tu avais un rapport avec la musique ou avec le piano avant de jouer ce pièce. Bai, François Civil entzako galdera bat daukat. Ni jakin nahi nuen, ea zuk pianoa jotzen zenuen pertsonaia hau egin aurretik. Bai, frantsesez erantzungo dizut. En fait, quand j'ai appris que Arnaud pensait peut-être à moi pour un personnage... Jakin nuenean, Arnaud nigan pentsatu zuela pertsonaia bat egiteko, izugarrizko beldurra sentitu nuen. Bere lan egiteko modua, estiloa ezagutzen dut. Eta, bai, beldurtuta geunden biok, baina batez ere ni beldurtuta nengoen. Eta jakin nuenean, pertsonaia musikari bat zela, orduan erlaxatu egin nintzen, zer pentsatu nuen, behar bada kasu honetan, bai zerbait eraiki dezaket pertsonaianekin. Nik umetan piano jotzen nuen, ahaztuta neukan, dana gorezi behar izan nuen, berriro filma egiteko, baina bai, nire bizitza lotuta egonda musikarekin, funkiarekin, rock and rollarekin, eta abar, eta musika beti izan du rol garrantzitsua. Eta duela gutxi gainera, jakin nuen nire birramona piano jotzalea zela bineneko zineman, beraz, ikusi nuen nolabait zirkulu bat itxi zela hor, bukatu da erantzuna. Hau tipoa. Peut-être une question pour les deux scénaristes. Comment vous avez Bai, nik batut galdera bat gidoilariei begira. Bai, idazketa lana hartu zenutenean. Well, originally the story, the first Hasieran, the birth of where it started historia, is I was in New York and I was writing this sorrera, subject, nolabait and I esateko, saw this kid and I'm like, he edo looks sorreran, like New Yorken dago sorrerari, ez? Ikusi nuen mutiko bat, eta nire antza du, eta oso bitxi egitu zitzaidan. Eta handik hilabetera, argentinar idazle baten liburu irakurtzen ari nintzen, eta momentu batean pertsonaia horiek autobusean mutiko bat ikusten du bere antza duena, eta bar, eta gauza bera, pentsatu nuen. Eta orduen Arnorekin hitz egin nuen, eta esan nion, hor emakume gazte bat alargundutako bat behar dugu, eta horrela bi osagai horiek lotuko ditugu, eta orduan, zuek esango duzu, arrakastaz egin dugun hori, ala ez? Arno? Bai, nik esan dezaket prozesua gazte batekin hasi zela, alargundutako emakume gazte batekin, eta iruditu zitzaidan hori hasiera ona izan zitekeela, ez, kanposantuko estena hori, eta gero aurrarenari dagokionez, istorio bera da, ez, nola lotu bi horiek. Gidoian izugarri gustatu zitzaidan melodrama horrek bazituela mamuak, ez, zuk ekarri zenuen
historio horrengatik, ez? Gidoiaren zati horrengatik. Bai, ni berriz, Brasildi. Bai, frantsesez erantzun nahi baduzu, Bueno, musikari buruzko film bat bada hau, baina isiluneak ere badaude, eta zer esan nahi dute isilune horiek, eta bigarren galdera. Elkarrizketa honetako bat, zinemaldi honetan, da, esaten zunean, bueno, gorroto du Debussy, ez? Bueno, esaldi hori oso argia da, baina ez da oso argi geratzen, ez dut jakin nahi Debussy gugoko duzun, ez, baina oso modu delikatuan finean idazten duzu, zein da idazketa prozesua horrelako pertsona haien izak jartzeko. Bueno, isilunei dagokionez. Ni, film bat ikustera juten naizenean 12 urte ditut, alegia. Pertsonaien ahotsa entzuten nahi naiz. Ez dakiz zer esaten ari diren, baina helduen ahotsak entzuten ditut, pozik dauden, edota haserre dauden, alegia gizakien ahotsak dira. Horregatik nau kezkatzen isilunek. Ze, bueno, elkarrizketei dagokionez, bueno, antzeslei eskarrak eman behar dizkiet, ze beti eskatzen nien filmaketan zehar elkarrizketa horiek hausteko, eteteko nola bait, ezta? Antzesleek beren burua harritzen dutenean askoz gehiago esaten dute edo lortzen dute, ekarpena askoz gehiago izaten da, ez? Nik François Truffauten film bat telebistan ikusi nuen, adibidez. Eta heroiak emakume baten aurpegia ukitzen zuen film horretan, ingelesak ziren, eta galdetzen zuen, bueno, zergatik egiten duzu hori, eta orduan besteak erantzun zion, bueno, gustuko dudalako, uste dut hau gustatuko zaidela. Bueno, hori gustatu egin zitzaidan, alegia. Ez usteko bat hartu duzu, esaldi interesgarri bat entzun duzulako, eta horregatik proposatu nien antzeslei, harago dijoazen hitzak erabiltzean. Barkatu, asko luzatu naiz, baina... Hola, bueno, pues yo también voy a repetir a la hora de preguntar. Bueno, nik ere berriz galdetuko dut. Lehen Françoak azaldu du pianoren kontu hori, nola pianoa jotzen zuen. Charlotte Gamplain ez dago hemen, baina jakin nahi nuen, bueno, nola moldatzen zen behera, pianoa jotzerakoan, bueno, pianoa jotzen bautezekien, edo nola izan zen hori. Tu veux répondre? Non, vas-y. Ok. Charlotte knows everything about classical piano, and so when I met her, she said, I love classical piano so much that I won't play a note for yourself. Bai, bueno, Charlottek esan zian piano klasikoa oso gogokoa zuela, baina ez zuen nota bakar bat ere joko. Orduan, nola egingo genuen hori? Baina, bueno, bagenuzkan tresnak hori egiteko, pase doble bat edo, pase bikoitz bat edo. Debussyren pieza jotzen zuenean, zati batzuk joz zituen, baina errespetu handia zion, eta Françoisaren kasuan berriz, rock musikati zetorren, eta orduan, ausartagoa zan, ez? Bueno, berak esaten zuen, musika oso gogoko dut, eta heldu egingo diete kantu horiei. Françoisek beti esaten zuen, nik bakarrik jo dezaket. Ez dut doble bat, ez, bikoiztaile bat, behar. Bueno, niri berdin zait, nik jakin nahi dudana da, ezagutu nahi ditudanak dira zure sentimenduak, gero, bueno, teknikoki egin dezakegu. François, bukaera aldera,
because Arnaud could have the use of my sound. Grabazio egiten zuenarekin And I said to François, egon zen eta esan zion aizu, jarri hemen argailu batzuk, ze behar bada nire soinua erabili dezakezue. Esan nion, baino badaukagu teknikariak horretarako, esan nahi dut, benetako piano jotzaileak, baina azkenean bajen azken doinu hori bera jotzen du. Je voudrais vous poser une question, oui, parce que on sait bien que Arnaud Desplechin est très cinéphile, n'est-ce pas? Mais Nik ere galdera bat egin nahi dizuet. présenter quelques films. Badakigu Desplechin oso zinema zalea dela, baina zure bai, film klasikoak aurkezten ikusi zaitut, ez dakit, referentzi klasiko hori bazenuen film hau prestatzen izan bitartean, ez. Ados? Ez da gutxi gorik ere. Je ne sais pas quoi dire, non, pas du tout. Ez dakit zer esan, ez. Max, voilà. D'ailleurs, si François faisait du funk, il s'occuperait de la même manière de François. C'est sa maman, donc voilà. François punk musika egiten baldin badu, o funk musika egiten baldin badu, ondo da, ez dugu ez da baiatuko, bakoitzak nahi duen egin dezake, ez da? Bai, nik ez dakit pertsonaia hori existitzen ote zen, ez da? Aingeru guardako bat ote zen, ez? Bueno, pertsonaia salbatuko zuena hori guztia, gidoi erakusten ari zen bitartean. Eta gero, zure interpretazioa ikusi nuen, eta hor azkenean pentsatu nuen jo beharra da mamu bat da. Ez da irutu zitzaizun, espiritu volatila edo, nik ulertu nahi dut, ez nola ikusten induzun, fantasmagorikoa oten nintzen edo zer. Bueno, ez, lore bat zan, bai, lore ederra gainera. Sobre esto, porque yo estaba viendo al personaje como un Pepito Grillo, el del compañero de Pinocho, no sé cómo se llama. Bueno, Pinochoren lagunaren antzeko bat izan liteke, ez da? Bai, kazetariek horrelako iradokizun interesgarriak izaten dituzue. Ze Sancho Panzaren antzeko norbait izan zitekela esan didate gaur goizean, Pepito Grillo ere izan daiteke, bazakitak nori galdetu beharko diogu, ez, noren antza duen. Je vous disais le système de petits secrets que chacun Lehen esan dut, niri gustatzen zaite sekretu txiki hoien sistema bat, ez? Antzesle bakoitzak filmatzen hasi aurretik dituen sekretutxo hoiek, ez da? Eta gero, halako batean, Maxek egia osoa esaten du. Esaldi bakarrean, zenbaitetan, dana pikutara bidali behar da, ez? Bizitzaren momentu batean. Ze jendea oso kezkatuta dago, baina gauza batzuk ezin ditu konpondu, eta, besterik gabe alde egin behar du. Eta uste dute hori dela Maxek esaten duena, une jakin batean alde egin behar da, eta uste hor dagoela filmaren gakoa. If you could say a few words, sorry for a technical question, but especially Bai, galdera tekniko bat. the sound engineer Pianorekin egiten dizuen estenatako batean soinu ingeniaria izugarria da. Kontatuko diguzu pixka bat soinuari buruz, ez? Nola egin dan eta antzeslei. Eta nahi balduzue frantzesez baitut. Horregatik nahi duzu frantzesez entzutea, nire ingelesa txarra delako edo portugesez ere egin dezaket. Bai, prestaketaz galdetu nahi dizuet, pertsonaiak nola prestatu zen dituzten, ez? Eta nola izan zen Arnorekin lan egiteko prozesu hori. Batez ere elkarrizketaren indarra dela eta nola prestatu zen dituzten elkarrizketa horiek, bien arteko elkarrizketa horiek. Bai, labur saiatuko naiz erantzuten. Nik muntaketa lanetan jardun nuen, argazkilari ere bai, eta elektrikari moduan ere bai, baina soinu ingeniari moduan ez dakit. Horretaz ez dakit ez zer. Eta nire etika oso sinplea da, eta onena kontratatzen dut. Frantzian oso teknikari ona daukagu, Sergio Leone adibidez, Frantziar grabatzaile batekin lan egiten zuen. Ezin diote beraz erantzun zure
galderari, zuek zuen ikuspegi propio ekarri zenuten, ekarri zenuten elkarrizketetara. Non, parce qu'on parlait du piano, mais le piano, en fait, c'était quelque chose de très facile. Bai, lehen pianoa aipatu dugu. Pianoari heltzea oso erraza zen. Nahikoa zen denbora ematea horretan, eta plazer handia izan zen. Baina lehen irakurketetan, Arnorekin egin genituen lehen horietan, testu aukitzen hasi nintzenetik, esan zidan ez goazen poliki, testua oso poliki entzuten genuen, galderak egiten genituen, eta orduan galdetzen nion, zer egin zuen gizon honek Japonian 8 urtetan, ligeak izan zituen, eta orduan enion, etzen idan erantzun nahi, behar bada ez, eta orduan, egia da nik ulertu nuen, neronen sekretua, neronen ondoria atera batzuela, eta kitzikagarria izan zen galdera horiek egin alizatea. Jendeak filme ikusten duenean bezala zergatik alde egin zuen duela 8 urte beldurragatik, pianista handi bat izan nahi zuelako, lehenagatik, piegen beldur, alde egite horren aurrean ez alda oso zintzua baitare borroka ez egitea erabakitzea. Horre guztiak eraman induen pertsonaia eraikitzera kitzikagarria izan zen. Baina ligatu zenun Japonian, ala ez, alaxe da, ligatu nuen. Horren frantsesez, pakian utziko zaitut. J'aimerais faire l'éloge de Nadia et François, et j'ai commencé par ma rencontre avec François. Piskat azpimarratu nahi nuke Nadia eta Françoisen lana eta jarduna. Françoirekin elkartu nintzenean galdera batekin iritsi nintzen zen Matiaren pertsonaia enuen ulertzen. Claudena beste bizitzatean Claude izan nintzen, baina Matiara zena nik ez dut sekula pianoa jo, eta orduan esaten nuen, hau nola egingo dugu. Ze Claudi begira, Matias oso pasiboa da, eta bizitzari alde egiten uzten dio. Hipolitek ezin du adibidez horrekin, ez da? Baina hemen akzioa ere behar da, ekintzak behar dira. Eta Françoak zerbait, zoragarria esan zuen, minari buruz dena dakit, nik pasibo egitea erabakitzen duzunean, ekintza bat dago horren atzetik, nik enuen hori lehen ulertu. Orain, Nadiari buruz hitz egiterakoan, badago zerbait, lehen aipatu izan dugunak. Claude emakume mota jakin batekoa da, gaur horrelako gutxi daude, asko gustatu zitzaion ama izatea, andregaia izatea, hori guztia asko gustatu zaio, baina halako batean aurkitzen du ze nolako botere dauka Matiasengan, eta bere burua berra aurkitzen du, eta ikustea emakume pertsonaia bat berriro bere burua konkistatzen duena, hori ederra da ikustea. Ni jakimina daukat, aurra nola aurkitu zenuen? Nolakoa izan zen casting prozesu hori, aurra aurkitzeko? Asko ikusi genituen Parisen eta Lyonen. Lyongo bat aukeratu genuen eta zoragarria izan zen, ez genuen bere rutina eten, filmak eta orduak izaten zituen, baina gero eskolara joaten zen, beraz ez genuen eguneroko bizitza eten. Eta Valentanek oso ondo ulertzen zuen historia, nahiz eta oso komplikatua izan. Noizean behin deitzen genion, eta genion begira aurre egin behar duzu, eta benetan ederra zen. Oso harrituta galditu nintzen. Eta beste bi antzezleek esaten zuten. Nadia, oso ondo egingo duzu, Hipolit, zu, horranka sartu duzu. Baina filmaketan abiatzen ginen unean, hortzegoen eta ulertu zuen oso ondo zer egin behar zuen nolakoa zen, Valentin Pika gurekin izatea, ederra izan zen beretan.
Hori adopzioi buruzko beste film batean bizi izan nuen, beste film batean, esan bezala. Kasu hartan aurrak asko sufritu zuen, eta Valentinen kasuan, osasuntsu zegoen, eta oso ondo ulertzen zuen zer egin behar zuen, nik hor enun zuzentari lanik egin behar izan, ez hitz egin genuen, eta partekatu egiten genuen, eta nahiz eta ingaztea izan, partekatu genuen. Bai, testua beste era batera ulertzen laguntzen zigun. Genekien zer esan behar zuen, baina bizpahiru estenatan, berak ulerrarazi zidan zein zen estena horren zentzua. Ze berak aldez aurretik ulertua zuen esaten ari zen hori. Eta zentzu hori guztia ikusi zuen edo hartu zuenean, asko hobeto heltzeko modua geneukan. Zorionak filmagatik. Gehien harritu diana da Pierre Matiasekin zeinen ondo moldatzen da. François esaten du, ez dakila Nadiaren pertsonaiaz edo Pierrez maite mindu den, ez da? Bueno, nola aldu diozue horri? Bihotza handia daukat. Bueno, nik ez daukat erantzunik, horretarako ez niri begiratu. C'est ces phrases qui sont plus grandes. Mathias se surprend à dire, en fait, j'étais amoureux de qui? J'étais amoureux de la fille ou du garçon? Je ne sais plus. Et il se surprend. Azkenean, Matias bera harritu egiten da, ez? Ez dakit norekin nagoen maite minduta. Eta hor suspense bat eta ezusteko bat sortzen da. Ze une horretan, pertsonaiak errealitatea ulertzen du ni filmatzen ari naizen une horretan bertan. Egia esateko nire etika erotikoa horrelakoa da, ez daukazu zertan partekatu, baina nik ez dut uste zuke Andrea ezin diozula inori batzi, inori ostu, ez baita objektu bat. Emakumeak haur bat ematen die, eta azkenean Claudek Pierri ematea erabakitzen du. Matiasi eman zitzaioken, baina azkenean bere erabakia hori da, orduan azkenean ez dago adiskidetasun horretan ez dago itzalik. Eta Juditek hori kontatzen du autoan nire ustez. Adiskidetasunaren oinarrian dago familia judutar bat egotea, umilak, eta Matiasen apartamentua ikusten dugunean konturatzen gara ez dutela diru askorik eduki, baina arrakasta bat, bai, arte galeria bat, pianista bat ikusten ditugu, eta beraz borroka eginez lortu dutena, eta hori dago adiskidetasunaren oinarrian. Berriz ere luzatu naiz, baina. Bai, beste zerbait esan nahi duzue amaitzeko? Ez, François? Ez. Merci beaucoup, muchísimas gracias. Eskerrik asko orduan. De piano.